Ondar, beran zazoien berritxuaz bat iniz palau, gaurko egun hau bier bada ez gendu neukiko, baina gauza txarrak euren gauza honak ekartetxu izan lez, hau be, amentxe dukau. Ordu bete ingurun utxando pipas pasoko gaurko, baina hau posible itxeko, kamaradunek makina bat ordu pasoitxu berritxun. Nekoitz? Koruko mozap karraspietan hasi orduko nahi genuen, berritxuko ere zerkixo edo himno, zozelan Neure izena, baina Mikel modunero, Mikel edo abizena lertxundi, jaio nintzen oindala 60 urte, berritxuko hausogune baten, azterri. Mila bedatzireun den horato zazpixen, Martiko Otalauen jaizunaz, Olaso Baserrixen, eta han bizinaz, eta udalixin doizaz, horretan mabiorte. Bai, dinaiz, Bixa betorren aurrat, holan erdeta barretako danokin bata. Berritxune volanterak botaten ez dan egitzek izteitzen da, volanteri derri hor bota biau. Haben bat nuztu boteko horritxinoik? Bueno, barrun zindira bota, Estepa. Botate harren bota leke, baina puri be zizu biztu Ramon da hor txibeltziza ez du. Kontxert ez deu jakin Ramonek, izebez. Zebestenan Marilu izan lako, leukos bateguni loitzen segurua. Ez da, Ramon? Ez da hue... Presosa untxe mintxe. Ez da hue Ramonek berak nahi dabelako, baina bai, guk uste honez bintzat, eta denok uste honez, Messi dabelako, da ordone detaile txikitsu bat egin nahi itzagu.